Eraino lodia goizero hemen sartua, ezin dugu ikusi goizeko argi berria. Etorkizunean haizeak dugu itxaropen, lainoa mugitzeko erratza izan daiteke. Estribilloa! Bizi, itxaropentsu bizi, irautz eginez bizi. Gazte askeak gara, denon indarrez bizi. Itxaropentsu bizi, irautz eginez bizi. Gazte askeak gara, denon indarrez bizi. Guatzezea, Kaixo, Anoi, oso ondo, zuere ondo? Ondo, zehazteko modu pagelabe, ez? Bai, eskerrik asko gonbidatzeagatik, Zuri, etortzea gaitu, benetan, andoainikoa zea. Bai, andainekoa naiz, bai? Txikitatik, beti ari bili naiz. Gautamen abeslaria. Bai? Eta nire bankatu denez, zenbait maitasun agasto utzizigun gauta. Bai, eskertzekoa da, egiten eskerrik asko. Baina, entatu naiz, 20 urte dituzula. Así que oso txiki izango zinean, entzunen. Baina, nire gagaita, gaztek zuten, baina nire giro eta ibiletakoa nahiz eta txikia izan, eta oso bokatuta utzizuna. Bai, eskerrik asko. Eta gero, etapa bat azteko zaukiko duk. Emergency urte. Etapa bat aziluk behin aiziela dara, etapa bat bukatuta bezea bestiak lagundu zunak, etapa hori gainditzen, eta hori. Hori da ilusio gehiena egiten diguna. Nik uste, kantuak sortzen ditugu guztiei, da ilusio gehiena egiten diguna, sortzen dugun hori, jendeari laguntzea, ez? Azkenean guretzako ere, da necesidade bat edo behar bat, ez? Sorkuntza lan hori edo sortzea edo jendeari gure lana erakustea, baina horrek gero aparte, jendeari iristen bazaiotak, konexio hori ematen denean eta zuk esaten duzun bezala ez, lagundu izan bazizun, ez dago horrelako premio handiagori. Zergatik bizi? Bizi? Biziz izenburua edo kantua? Kantua. Ez dakit, hor zokiko genitun, 20... Igual zura dinekiko, nun? Zer garaia. Gustatuko litzaiak egoita behukitzea. Bueno, ondo nago, baina, ondela, euri asko egin du, ordutik. Eta kantua zergaitik? Ez dakit, beharra bultzatuta ere, egia esan, ez dago aitzaki bat edo motibo hori egiteko sortu zitzaigun, melodia gustatu zitzaigun, eta gaina begira, esango dizu gauza bat, klaro, eske letra hori guk estribila egin genuen, baina letra guk ez genuen egin. Kantuaren melodia bai, baina kantua letra dana lagun batek lagundu ziren. Aitor Perez izena du, kuadrillako lagun batek egin zen. Aitor Así que Aitorri, muixu bat emango diogu Aitorri, bai. Zerretan oso polita da, bai, letra oso polita da, bai. Eta izango gertua, ni ateratzen dioak, adibide bizi. Bizi behar dela momentua bizi behar da. Eta oztopo guztien gainetik, begira aurrera egin behar da, eta gauza guztien gainetik, bai. Bueno, esango zerretuko bizi kantua, baina zo kautaren abeslaria izan da, nola egitizan Mikel Kauta taldera. Kauta
bota taldera, ba, txikitan, oso eskola ginean, ba, beti necesidadea, ez? Behar hori, ba, zakit, ba, sorkuntza, sortzeko eta edo marrazen ibiltzen nintzen, musikarekin, bai, beti naukan behar hori. Eta gainani oso pertsona hasiran txikitan gaztetan neko esila nintzen edo lotxatia nintzen. Eta orduan iristen zen momentu bat, ba, bueno, ba, igual beharra nuela ba, gauzak edo kontatzeko, eta kontatzeko modu hori erabiltzen nuen musika. Eta orduan, ba, goatzen naiz, ba, txikitan klasean egiten genituen ni eta beste lagun bat marrazkiak. Eta jazte ginean gu, ba, begira, ba, hau, eszenatokiak eta marrazten, eta oso gaizki marraztea genuen, nire bintzat oso gaizki marrazten dut, eta gogoratzen naiz egiten genuela, ba, begira, hau, Xabi, ez, taldeko Xabi zena, ba, begira, Xabi, hau zuzia, hemen gitarrarekin, hemen nagoa abesten, eta azte ginen hor marrazkiak egiten. Eta gero, marrazki horiekin hasi ginean pixka, ba, ilusioa genekan bat talde bat egiteko, eta nire anaia lagun bat talde batean jotzezun. Gitarra jotzezun, eta hortikan, ba, bueno, hori goatzen ez bera ensaiaguko lokalera jotezanean, ba, esaten nahizu, joan eiteke zurekin ez dakize, eta, bueno, hasi nintzen pixka bat, ba, mundu hortan murgiltzen, ensaio lokaletan, gitarra hartzen, eta hor hasi zen pixka bat gogoa gauzak eta egiteko, eta talde bat sortzeko. Eta nondik dato kaunta izen bugoa bera? Ba, begira, ba, hasiera batean geneukan uste. Uste. Gaur uste dut mendira jongo naizela, gaur uste dut honetan, edo, ez, uste hitza. Orduan, lagun batek, esan zigun, ba, begira, uste beharrean, iparraldean gauza bera esan nahi du, kauta. Eta gustatu zitzaigun, eta hortikan, esan, ba, begira, ba, kauta geratuko da, eta arazen hasi ginen. Nola izan zen lehenengo pausoak. Lehenengo pausoak, esan lokaletik taula batera joateko transizioa. Zuen kasuan nola izan zen? Ba, begira, saio kolokala zan bajistaren amonaren bajera. Orduan, hasi ginean, gaur egun eraikin hori bota egin dute, horrez dago eraikin berri bat jarri dute, eta, bueno, etxe zar bat zan, eta hasi ginean, lau lagun hasi ginean handoanen, kale txiki auzoan. Eta han gogoratzen naiz, hasieran hartu genitunean instrumentuak, ez genekigun ezer solfeotaz, ez genekigun ezer autodidata, baina totalak. Begiratze punturaino, afinatzen, askotan, azte ginean, sokari eman, eta moitze genitun, bagenekikun 6 sokak afinatzen, baino ez 6 tonotan. Askotan azten ginean zan abesten, eta gaur ez nahiz iristen. Eta akorde berdinak eniz jotzen, eta ez nahiz iristen. Horrengo gunean afinatzen genuen berdin 6 sokak ondo, baina igual zeon pixka bat altuago tonalidadean, eta, bueno, gero ja, hasi ginen ikasten klaseetara apuntatu ginean, eta gero klaseak apuntatu ginean, eta solfeoko klaseak, eta oso ondo, baina, bueno, gutxinaka. Egia da, oso autodidaktak izan garela, Musika dagaia dagokienez, nola sentitu zearte musika estiloaren gogoak. Musika estiloan? Egin egun estiloan zure dezu? Ba, bueno, gustora, beti egin egu gustatzen zitzaigun musika, eta hasi ginen garai hortan metal musika asko entzuten zen, eta kutsu hori, guri iritsi zitzaigun, horrekin hasi ginen, baina, bueno, estiloak gutxinaka, aldatzen joan dira, eta gu ere, gure gusto musikalak joan dira aldatzen ere. Orduan, lehenengo diskoa adibidez izan daiteke pixka bat metal kutsuekin, bigarrena metala bat zaukan, baina, hardcore puntu batzuk ere sartu genitun, pop rocka ere sartu genuen isladak kantua, diskoan, eta, pixkanaka uste dugu evoluzio bat egon dela. Orduan, beti oso gustora seitutu behar, eta egin dugu ne genuena zentzu baten. Dagaten berbaituko zenitun disko bat, ez? Bai, garatzen grabatu genitun bi disko. Bigarrengo diskoa,
zen Biluzik diskoa grabatu genuen, Aritz Arregikin teknikari bezala. Hori da, Aritz ez dakit ezagutzen dezu. Musu bat, dut. Aritzen musu bat, bai. Aritzekin eta gero Kakirekin grabatu genuen, laugarrengo diskoa. Ezautuko dezu. Kaki oso laguna, bai? Begira, bai, berarekin grabatu genuen, laugarrena, eta gero hirugarrengo diskoa grabatu genuen Bartzelonan. Sardañola, del Vallès. Zergatik Bartzelona. Abuztu batean joan ginen, abuztua, uste, 2009an edo horrela joan ginela, eta aldatzeko. Hango teknikari bat asko gustatzen zitzaigun, zala Santi García, eta berarekin probatu nahi genuen. Berarekin egin genuen produkzioa. Hau da, Bartzelonara joan ginen teknikari batekin grabatzea, hango teknikari batekin, eta behin dena grabatzen duzunean, egin behar dira nasketak. Masterizazioa egin aurretik, bukaera masterizazioa egin baino lehen egiten dena da, grabatutako hori bere lekuan ondo utzi. Volumenak eta egiten da, gauza guztiak ondo konprimitu, dena ondo entzuteko. Eta hori egin genuna izan zen Santi Garciarekin. Bueno, zuen diskografia badezute, baina besteak ere esan dezakete bere diskografian zuen kantu bat dakatela. Ezakit jakin baduzu duzik doan. Bai, esaten duzu, abestu dudalako beste disko batzuetan edo esan nahi duzu? Esaten dezakako ez bat esango duzu pista moduan. A ber? Gaztea. Gaztea? Gazteak aterazu single bat. Bai. Single eta hor badezute beste abestia zagutu eta. Claro, bai. Kantu gehiago esan nahi duzu Gaztea irratian entzun izan direla, biziaz aparte, bizi kantuaz aparte, bai, singleak eta sartzen dituzte, claro, disko bat ateratzen denean, promozionatu egin behar da. Eta horratea genitun, adibidez, Kuzlearen kantua izan da azkena. Azken diskako, Agerre diskoko azkeneko singlea eduki genuena. Eta izan ditugu baita ere Mugak kantua, Mugak, hori eduki genuen ere, batzuk sartu dira, beti egiten da promozio bezala, eta, Bueno, gauza bat, hemen ez gea gaiztoak. Ez gu gaiztoa ez gea. Beti esaten dut, baina gustatzen galdera experimentala. Galdera experimentalak. Gaiztoak ez dakit gaiztoa ez otezean, Pizka, buelta bat emanez, eta neduzu galdatu, ea kaultaz aparte, egingo zenuko zago bat bakabalari. Begira, hor harrapatu diazu, diska berri bat eniz prestatzen. Bai. Diska berri bat, eta asmoa daukat hori bakarrari bezala ateratzea. Eta, printzipioz ja ditut, hau gure sekretua, Zortzi bederatzi kantu ditut. Ia disko amaituta dago. Eta gustatuko litzaidake apirila aldean, kanturen bat promozionatzea edo, eta datorren urteko azokarako, diskoa saltzea. Eta ateratzen egunean, etorriko naiz. Bale? Ingo dugu beste elkarrizketa. Claro, bai. Promozionatzeko eta... Eta diskoa bai, inguruak itzen. Claro, bai. Zein nazu eguneko kontasuna duten? Kontzertu, gaur egungo... Gaur eguneko kontasuna. Kontzertua, baina haindikan, noiz hasiko garen ematen edo esan duzu, ozen izan den oberena esan duzu?
zer itezu egunean zehar. Egunean. Oain, bueno, ensaiatu eta lana. Eta lagunekin egon, kirola, baina, bueno, oain nabil lanean Andoainen bertan egiten dut lan. Bai, Andoainen elektronikako enpresa batean. Bueno, bereziko gailuena da. Baina, ni nago elektronikako departamentuan. Eta bestalde, bueno, mendira joan, lagunekin egon eta ensaiatu. Orain ensaiatu. Gaina inoiz baino gehiago ensaiatu behar dugu eta bai. Así que oso gogotxu. Gogo askokin diskoa, bueno, kaleratzeko. Jo, nuke, bezendak, mila etortzea bat. Zuri. Beraneko niago, musu handi bat, gogo ikusi. Claro, musu handi. Hori da. Agur! Agur!